pasartea, diotza mutilak aseriari. Sari onak emango dizkizut hori egiten baduzu. Batez bada nirekin. Esan zion aseriak eta eraman zuen otsoaren lehizera. Sartu zion artzainak burdin zerrotz bat saietzen artean eta araga zuen hilik. Ikusi zuenean aseriak hilik otsoa, diotza artzainari. Ez dut orain zure logerik behar. Sartu zen leizean eta otso hilaren aldamenean hasi zen aharikiz eta ardikiz, eta igaro zituen egun asko bazkari eta afari ederrak egite. Otsoaren ondasunak ez ziren betiko. Aseriak irten zuen oilo bila eta erori zen ipini zioten lakio edo trampa batean. Gatibu zegoela, gogoratu zitzaion otsoarekin egin zuena, eta esaten zuen. Gaitz egin nion otsoari, eta argatik datorkit neroni ere heriotzako bidea. Ipuin honek irakasten die gizonei ez inoiz pozik hartzeko inoren gaitzaz. Geuretzat nahi duguna nahi izan behar diogula bestei. Ez dugula damurik hartu behar lagunaren ondo izateaz. Gorroto izan behar diogula zekentasunari zeinek ekarri zion otsoari bere galtzapena. Ez egin inorik kalterik, ez hartarako eman biderik. Gizon prestu eta eskuzabalekoa izango da guztien gogoko.